Epaileak onartu du gaixotasuna edota arrazoi familiarrak arrazoitu zituzten 6 lagunek epaiketa osora etorri beharrez izatea. Hori erabakita auzipetuen deklarazioen txanda hasi da. Rufi Etxeberriak Idoi Arbelaitzek, Bixente Nekotegik eta Jon Gorrotxategik soilik euren abokatuei erantzun diete. Etxeberriak gogoratu du HB-ko Mahai Nazionaleko kide izan zela eta batasunan aritu zela, baina ez zela Mahai Nazionaleko kidea eta ez zituela etaren aginduak jasotzen. ¿Recibía usted instrucciones de ETA? No, ¿Actuaba como delegado de ETA en esas mesas nacionales? no, ¿Realizaba funciones de control de la mesa nacional en representación de ETA? no, en absoluto. Eusko Alderdi Jeltzaleak etaren aurrean bitartekari izatea eskatu ziola ere kontatu du, baina HBek zeregin hori bere gain hartu ezin zuela. Gainerakoek ere etarekin harremana izatea ukatu dute. ¿Ha pertenecido ni ha colaborado con la organización ETA? Nunca. HB edo batasunako kide zirenean alderdi legalak zirela esan dute eta herrikoek ez zituztela alderdi horiek finantziatzen. Eta Enekotegik argitu du bere ostalaritza enpresak herrikoei, batzokiei eta sozialisten herri etxeei saltzen ziela, baita Guardia Zibilari ere.